nik esango nuke, pixka bat ari bati jarraituz, ez? Euskal Herria Bilduk esan duen azken urteetan, ez? Ni errepasatzen egon naiz esan ditugun gauzak urte luzeetan, eta guk zoritxarrez gure diagnostikoa zuzena zen, orain dela urte batzuk esaten genuenean, azken finean badirela tendentzia struktural batzuk munduan konfirmatzen ari direnak, ez? Eta bata beti seinalatzen genuen nolabait ere oso agerikoa zela, eta zen Estatu Batuak eta Txinaren artean lehia bat bazegoela, hegemonia mundialean inguruan, eta horrek ekartzen zitula, eta iragartzen genuen, dela urte batzuk, lehenengo Siria izango da, gero Palestina izango da, gero Libano izango da, eta azkenean Iran izango da. Eta Iranen atzetik zen dator Txina, ez? Zer gertatzen da, garai batean eta garai historiko batean, horiek halako tensioak, badakigu nola suertatzen ziren, baina momentu honetan garbi badagoela nuklear faktorea, eta horrek egiten ditu gauzak ezberdin izatea, ez? Ze faktore gehiagorekin lotzen da hori? Faktore batekin, aspaldi ere planteatu izan genuena, eta izan duguna, bere burua klase ertain bezala duten autopertzibituak diren hainbat sektore sozial, ikusten dute gero eta proletarizazio tendentzia batean, dinamika batean daudela, eta zoritxarrez esango genuke bizi garela momentu batean ez egonkortasuna, arinkeria eta arduragabekeriaren fase historiko batean gaudela hainbat sektoren partetik, ez? Guk askotan planteatu izan dugu, eta uste dut lasaitasunez aztertu behar dugula gauza bat. Hori da nire iritzia bereren, ez? Eta da, eliteen artean, badagoen eztabaida sakonean, eta ni orain dela gutxi egonez makina herramientako ferian hainbat enpresarekin hitz egiten eta bar. Hemen badaukagu arazo bat, eta da nola konpetitzen da adibidez Txinarekin, Txinaren eraginkortasun oso handia denean, ez? Eta nola konpetitzen da horrekin mantenduz beste motatako eredu politiko eta instituzionala, ez? Orduan, esango nuke dagoen eztabaida funtsean, eliteen artean dela nola egiten dugun konpetentzia hori, demokrazia burges liberalak mantenduz. Ezinezkoa da, eta beraz autoritarismoaren aldeko apustu egin behar da, edo ezkerreko ikuspuntutik ikusten dugun alternatiba denaz. Eta Europak horretan, momentu honetan, suizidio politiko batean sartuta dago. Von der Leyenen eskutik Trumpekin egindako bilerak, eta adibidez otaneko Rutek esaten dituen gauzak garbi adierazten dute nahi dutela Europa izatea kolonia bat estatu batuena, ez? Orduan, zein da gure ustez ikuspegi estrategikoa eta epe luzera, Europak beharko luke refundazio bat. Baina refundazio hori, nire ustez, kontuan hartu behar ditu bi edo hiru faktore. Batetik herrien burujabetza eta autodeterminazio eskubidea, bigarrenik aberastasunaren banaketa, eta hirugarrenik askatasun demokratikoen mantentzea. Eta aldi berean, horrek exigituko luke konpromiso bat, kompetitiboak esateko ekonomi mailan eta bar, hori guzti horiek galdu gabe, beste aktore batzuekin kolaborazioan eta elkarlanean. Guk aspaldiko partez eta ariari berriro ere erreparatuz, guk gauza bat egin genuen gure azken kongresuan, eta izan duzen berriz ere proiektu nazionala erdian jartzea, ez? Gure ustez beharrezkoa delako ulertzea azken finean guk eskaintzen dioguna gure herriari eta Euskal Herriari dela proiektu nazional eraldatzaile bat, askatzaile bat, berdintasunean oinarrituta eta errepublika forma aukiko dunaz. Eta zorionez ikusten duguna da badela pulso bat berreskuratzen ari dena termino nazional eta sozialetan. Eta hori pozgarria da, azken finean hori delako gasolina politiko gure proiektu politikorako, ez? Horrek zen motatako egikaritzea auki behar du estatus politikoaren inguruko eztabaida horretan. Gure ustez, estatus politikoaren inguruan esan daitekena da alde batetik bat. Estatus politikoaren inguruko eztabaida nazionala da. Lapurdi Baixen Nafarroa eta Siberuan dago, Nafarroa garaian dago eta 3 probintzietan dago.
zer izan behar da eztabaida hori? Bueno, ze tresnak behar ditugun aurre egiteko herri bezala eta ditugun erronkei aurre egiteko. Nik horretan lasaitasun mezu bat emango nuke. Hau da, ez dugu termino nolabait ere azkar eta ansiedade puntu batekin egin behar eztabaida. Hau, eztabaida oso importantea da. Eta eztabaida honetan jokoan dagona da ze urrats ematen dugun termino kualitatiboetan herri bezala beste motatako zenatoki batetara juteko, ez. Eta nik esango nuke horretan bi gauza daudela nunbait enmarkatzeko zertaz ari gara, ez? Bata da, Espainiar Estatuak onartu behar du plurinazionala dela, eta beraz Euskal Herria nazioa dela, eta bigarrenik onartu behar du nazio bat harremantzerako ereduan estatuarekin ezin daitekela konparatu, ez hobea delako, ero txarragoa delako, nolabaiteko komunitate autonomo arrun batekin. Hau da, bere garaian esan zen, bueno, hemen kafea guztiontzat behar da, nolabait ere mugatu nahi izan zelako nazio historikoen ambizioa, uste dut, heldu dela garaia horretaz hitz egiteko eta hori gainditzeko, lasaitasun guztiarekin, baina uste dut momentu horretan gaudela eta momentu importantea dela. Nik esan nuke, kuriosoa dela, zen eta adibidez Nafarroa garaian badago beste motatako gobernua, mundu guztia dago eta gu kanpotik nolabait ere sustenatu egiten dugu, ez? Hiru probintziari erreparatuz, egia da, guretzat kezka puntu bat sortzen digula hainbat eta hainbat jarrerak, ez? Alde batetik, guk garbi ikusten dugu badagoela zilegitasun osoz kompetentzia elektoral bat, baino ikusten duguna da badagoela norabaiteko borondate bat edo kultura bat nun pentsatzen da Euskal Herria Bilduk ezin dituela irabazi hauteskunde batzuk eta irabazi ditu jada hauteskunde batzuk. Bai? Baina orain beste urrats bat ikusi dugu pasaden hauteskundetan eta irabazten baldin badu ezin du gobernatu. Bai? Eta horren nolabait ere kezka demokratiko herritar bat sortzen digu. Bueno, bere garaian petxeiri egiten zitzaion halako kordoi bat bezala nahi dute batzuk antolatu, baina nik gauza bat esaten dut, guk ez dakagu ansiedade berezirik gobernatzeko, guk ez dugu nahi gobernuan egon, guk gobernatu nahi dugu beste motatako politikak egiteko. Eta ikusten dugunean halako dinamika bat dagoela martxan, da, bueno, jakin badakigulako gu gauzak beste era batetara egingo genituela, eta gian status quoa mantentzen duten alderdiek ez dutela nahi, hori ikutzea, baina denbora kontua da, gertatu da toki guztietan, eta Euskal Herrian gertatuko da. Eta ni horretan gauza bat esan nahi dut, egungo konjuntura historikoan nun autoritarismoa igotzen ari da, eta nun autoritarismoak eta gerrak segurazki bat dute baitare eta aukiko dituzten eragin ekonomiko eta soziala gure jendearengan, guk gobernu eta aliantza inklusiboen aldeko apusta egingo dugu. Guk ez dugu inor baztertuko, genduta eskuin muturra, eta guretzat PP ere eskuin muturrean dago, eta egiten duguna planteamentua da gobernu kolaboratiboaren aldekoa. Hau da, herri honen zerbitzura gongo diren gobernuaren aldekoak gara. Eta gero egia da askotan gurekiko mantentzen den jarrera oso erasokorra dela. Eta beraz, bueno, zergaitik egiten dugu kontentzio lan bat eta kontentzio dinamika bat. Gure ustez, beti esaten dugun bezala, herri honek ezin duelako iraun nolabait ere mundu guztiak horretan kokatzen bali badera. Norbaitzuk kokatu behar gara arduraren, ez arinkeriaren eta nolabait ere herri ikuspegiaren espazioan.